Bueno, gu gara voltaia Zumaiatik. Rock and roll godo pixka baldin makazue urbildu honea dantzaitea, lehenako filan ikusi nahi zaituztet eta. Eskerrik asko. Horrengo beste izena da voltaia, gureta aldearen izena. Eskua nahi du guztiak, eskua gura, txalo eginez, bizez. We'll be right back.
oraindik ere urrun ikusten zaituzte, eta ezin ditut zuen arpegiak ondo ikusi. Horrengo abestiaren izena da, urrun. Bueno, gusto alta ez deo. Bero Orbellano. Hemen baino jo. Hemen bai. Material txarra gore.
Ba giro hemen, pasio jendia. Dantza gutxi baina. Ipurdia mohitzeko ordu heldu da, bukatu baino lehen, jabi kantu bakarrik atu zaizkiguta. Hurrengo abestia, bizioa. Biziosos. Bueno, azkena, tabagoaz. Batuz. Garek asko jende guztiari tortza datik. Genengo bestia, erregerik ez, dugu erregerik nahi, zamen eta ezin jun. Thank you.
eta beste bat arte.